porque hay un pueblo digno. Giza eskubideen aldeko hainbat erakundek urteak daramatzate borrokan Melillako esiko kontzertinen aurka, migratzaileei zauriak eta amputazioak eragiten dizkietelako eta heriotzak sortzen dituztelako. Eta Espainiako gobernuak auzi hori gainetik kentzeko bidea aurkitu du. Aurrerantzean Marokok jarriko ditu hortzun alambre horiek, baina hori bai, Europak ordainduta. Irakurri alduzue iruzur horren aurkako protestarik Espainiar komunikabideetan? Bankuek eta korporazio handiek argitaratzen diren informazio eta iritzien gainean duten kontrola tabua izan da beti, orain arte. Izan ere, Vodafonek, BBVak eta antzeko konpainiek jada ez dute itzurarik egiten. Orain, sekzio osoak dituzte El País egunkariaren beraren webguneko azalean. Honako hau irakurri dugu. Ameriketako estatu batuetan, langile batek epaiketa irabazi dio igandeetan lan egitera behartzen zuen enpresari. Laneko osasunagatik? Ez. Erlijio diskriminazioagatik. Igandean lan egitea langile horren sinesmenen aurka doalako. Dirudienez, atzeden hartzea ez da laneko eskubidea, erlijiozkoa baizik. Ehunka albiste, erreportajek eta artikuluk egunez egun babesten dute Ameriketako estatu batuen eta horren aliatuen esku hartzea Venezuelan, bertako natura baliabideak arpilatzeko helburuarekin. Hona hemen zertzelada batzuk. Komunikabide handiek argitara eman dute Venezuelako kazetarien elkargo nazionalak gobernuaren ustezko zentsuraren aurka egindako salaketa, historian izan den informazio itzalaldirik handiena dela esanez. Bere helburua izendatu duen lehendakaria, Juan Guaidó kolpista, kamera eta mikrofono ugari zinguraturik, itzalaldi horren irudirik adierazgarriena da. Chavismoaren aliatua den fiskalak zera eskatu dio justizia auzitegi gorenari, erregimenaren aldarretako bati. Hori da El País egunkariaren informazio estilo zorrotz eta neutrala, Venezuelako epaiketa bati buruzko informazioa emateko. Bitartean, Espainiako botere judizialak 8 gazte nafarri 13 urtera arteko espetxe zigorrak ezarri dizkie. Taberna batean bi guardia zibilekin izandako borrokagatik eta Kataluniako gobernu hautetsiko kide gehienak kartzelan sartu ditu. Hala ere, Espainiako botere banaketa eredugarria da El Paisentzat. Venezuelan hain beharrezkoa omen den hori. Kadena Ser irratietzeak Twitterren esan duenez, Elizak ere ezetz esan dio Madurori eta pankarta bati utzita ageri den moja baten argazkia erantzi du. Eta ona bitxitasuna. Maria Eugenia Rusian moja venezuelarrak Fundalatin giza eskubideen aldeko erakundeko lehendakariak bi bira egin zitueniaz Europan zehar eskuineko oposizioaren terrorismoa salatzeko. Uste alduzue Kadena Ser irratietzeak edo Espainiako beste komunikabide korporatiboren batek elkarrizketarik egin zionik? Caracaseko ospitale batean grabatzeko izandako arazoak zentsura ekintzatzat hartu zuen irratietze berak. Demagogia bera berriro ere. Izan ere, Europako ospitale batean ere ezin da argazkirik edo bideorik egin, 2016ko araudiaren arabera. Azken buruan, Venezuelan, zaharrak berri. Egunero irentzi behar ditugu herrialdearen okupazio militarra lotxarik gabe proposatzen duten artikuluak. Esku hartzea salatzen duten pertsona eta kolektiboen erabateko zentsura. Eta 20 milioi dolarreko ustezko laguntza humanitarioaren soua. Ameriketako estatu batuak eta nazioarteko bankuek Venezuelako aktiboak 30.000 milioi dolar ingurukoak konfiskatu izana isiltzen duten bitartean, naiz eta diru horrekin elikagaiak eta sendagaiak eros litezkeen. Izan ere, komunikabide handien helburua gaur egun nazioarteko iritzi publikoa biguntzea da, Venezuelako esku hartze militarra legitimatzeko. Bomba mediatiko horiek Iraken, Libian edo Sirian gertatu zen bezala, bomba hiltzaileen aurrekariak dira.